Artxo! Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan, gazte bati diru gabe bizi zena, baserri zahar batien. Baserri jare etzan beria, eta laizter kendu inbertzilela bazekin, eta lagun bati laguntza eskatu zion. Eta lagunak baiezko eman zion. Artxok eskatu zion, bi untxi txuri ekartzeko berdin-berdinak ahaltzun lekutik. Eta lagunak ekarri zizkion. Untxi bat ikuluan jokizuten itxita. Eta bestia, Artxok galtzerpien hartu eta basoa juntzan. Eta segituan etorri zian bere baserriak kendu behar zituzten gizonak. Lagunak ongetorri eman ziren. Eta esan ziren, baietz, jakinaraziko zilela Artxori antziala. Eta orduan lagun hau ikulura juntzan. Aterazun untxila eta esan zion belarrira. Ara, untxila, zuaz Artxon bila. Lurrien utzizun eta untxila juntzan korrika. Seituan Artxoan etorri zan, galtzerpien zula untxi txurila. Gizon hauek, baserriak kendu bertzien hauek, harrituta gehiatu ziren. Baina nola jakinezu hemen ginala? Bai, untxila esker, nik honi mezuak ematizkiot eta beha ibiltzea, batetik bestea mezuak zabaltzen ere partez. Gizon haiei ahaztu zitzaien baserria nahi zutela, untxila nahi zuten. Eta Artxok esan, untxila hau ez salgai, baina ondo patuko dizugu eta, baietz eta ez, azkenian, zakua bete diru eman ziren. Eta gizon hauek juntzian untxilakin etxea. Eta hauek, noski, dirutza zakaten etxean, pilatu zuten poltsatxo batean untxilei lepotik txintxiliga jarri ziren eta esan ziren. Oain, zuaz herrira eta sartu diru guzti hau banketxian. Eta untxilak zintzun, lehiotik salto, eta guntzan ezun lekua. Gizon aberatxa hauek, amorra zizian. Artxo kadarra jodigu haustola gehatuko! Eta berrize Artxon bila abiatu zian. Artxok noski, bazekin gizonaiek etorriko ziela, eta bitartien zeintzun, bere lagunari berrize laguntza eskatu, txampon batzuk eskatu zizkion. Eta astuari jaten eman zion. Eta astuak danak irentzi zitun. Gero Artxok astu gainen eseri zan, eta ikusi zunean, bazet ez dela gizon aberatxaiek benetan zurtuta, izatxa altxa zion. Astuai eta oinala jarrizun astuen ipurdin. Eta astua orduan txazizan asto pastilak iten. Pla, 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 pla. Eta gero, asto pastilen artean txamponak agertu zian. Gizon aberatxaiek ikusi zutenian, ara, guk asto hori nahi deu, esan ziren Artxoi. Eta Artxok esan zuen, ez da posible, nik honi eskerdet dirua bestela akabo. Baina ondo patuko dizugu, jarraitu zuten gizon aberatxak. Eta azkenian, tratu hona intzun Artxok, berze zakua bete diru jasozun. Eta esan ziren Artxok, gizon aiei. Ara, asto honek, txampon egiteko, ondo eman behar zailo jaten. Janaririk goxona. Tira ba, gizona behuntzien etxea, eta beraien onduan jangelan jarri zuten astuare bai, beraien janari berdina jaten. Ondo jantzuten, eta bazpare, bihartzena baino gehiago eman ziren jateko, diru gehiago iteko. Eman ziren, eta alako batian, astuak nahikoa zula, eta tripa guzti muitu zitzeskien, eta atzetik hasi zen astua bere pastila egiten. Plast, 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 mordo bat intzun. Gizonak orduan, bereien alkandora dotoriak bildu zituzten, eta eskufinaiek astuan kaketan sartu zituzten. Baina edan txamponik agertzen, eta azkenian, eskua eta besuak eta dana zikindu zituzten, eta kontuatu zianeako Artxok adarrago zinela, dana kaka zikinduta gelditu zian. Berriz bihottu zian da esan zuen, Artxo madarikatua, hau ez da hola gehatuko, kontan harrapatuko du benetan. Eta noski, modu aldatu zuten.
Itxoin zuten gau arte. Eta gezurra diruen arren, lortu zuten hartxo harrapatzia. Zaku batien sartu zuten, lotu zuten, eta jetxi zian herrira. Eta egun sentila zetorrela eta gozetu zian. Eta esan zuten, hau hemen utziko dugu, bastarrian. Gero botako dugu erreka, eta ikusiko dugu nola itxoko dan. Baina hau ospatu beharra du, gozari eder batekin. Eta gizon aberatxenek, hango ostatuan jarri zian gozatzen. Hartxo bitartian, zakuan barrun zion, antxe, iskin-iskinien, ureta erori edo ez, gildi zion. Handi pixkatea, hartzailat bere hartaliekin agertu zen. Eta hartzaileak zakua han ikusi eta arraro intzion. Ze arraio do zakua da. Tak, ostiko batin, eta hartxok barrundikan. Argi, badala norbait! Hartzaile harrituta gatu zen. Ta, zeitezu zaku barruan galdetu zion. Bara, ikustalitzu ostatuan dauden bi gizon aberats? Hartzaileak behiratu zuen. Bai, ondo aberatsa gainea. Bara, beraien alabakin eskondu nahi naute, baina nik ez den nahi, nik hartzaile izan nahi dut. Eta orduan hartzaileak izan zuen, nik uste asko eskonduko nintzake aberatsen alabakin, truki ingo aldeu. Eta hartxok, bai, hartzaileak askatu zuen zakua, atea zan hartxo, eta hartzailea bertan sartu zen. Lotu zuen, eta hartxok, ureta bota zuen. Aguntzan zakua. Gizon aberatsak, ostatutik atea zian, eta han ikusi zuten, hartxo, ardi pila batekin. Eta galdetu zinen, baina hartxo, zueltza altzinean, zakuan barrun. Bai, eta ara, plot, eroinei zureta eta arazea hartaldia topatuten itxasuan, arraskua. Gizona jebiratu zuten, han urrutieta. Ikusi zuten beste gizon bat, han itxo biharrian. Eta esan zuten, eta gizona hua zin da ba! Ua beste bat eta uare ardi biltzen ere eta ez dakit ezote dian hobena biltzen nahi. Eta gizonaiek izan zuten, guezkeak geratuko bardinik gabe, eta plasta! Urera sartu zian. Eta gizon hauek ez zuten asko pentsatu eta ez egiten igari. Eta han, geratu zian betiako. Eta hartxo, hartalde ederragin, etxeatu zen. Eta alabazan, eta espazan, sardadilak alabazan. Eta atera dadila, zuen herriko plazan.